Kaixo. Bueno, lo primero de todo, avisaros que para quien quiera podéis coger cascos de traducción simultánea para que os traduzcan al castellano aquí en la entrada. Quien quiera, la charla es en euskera, ¿vale? Bueno, kaixo eta arratsaldeon eta ongi etorri guztiei. Donostia International Physics Center eta San Telmo Museoko erronkak sailaren kolaborazioarekin Donostia Kulturak sustatutako Donostia Zientzia Hiria programaren edizio berrira. Programa honen helburua Donostiako herritarrak eta bisitariak hirian egiten den lehen mailako ikerketarekin lotzea da. Eta zergatik aukeratu ditugu teknologia kuantikoak edizio honetako gai gisa? Gehienek jakingo ez zuten bezala, Donostia IBM-ek zabaldu duen munduko 6. superordenagailu kuantikoa, Quantum System 1, jasotzeko prestatzen ari delako. Teknologia hauen oinarrizko kontzeptuak eta gure eguneroko bizitzan nola eragingo duten azaltzeko, hemen dugu gaur gurekin Javier Aizpurua. Donostia International Physics Centerreko Ikerbasque irakaslea eta Basque Quantum estrategiaren zuzendari zientifikoa. Basque Quantum estrategiaren helburua, Euskal Autonomia Erkidegoak teknologia kuantikoen garapenean lidergoa hartzea da. Ikerketa eta talentuen arloan. Javier Aizpurua fizikaria eta punta-puntako zientzialaria da. Bere jakintza arloa, fotonika eta materialaren egoera kuantikoen ikerketa da. Duela gutxi, 2022ko Euskadi Ikerkuntza saria jaso zuen eta Euskal Herriko Unibertsitateak ohorezko ikertzaile izendatu du. Orain ikusiko duzuen bezala, komunikatzaile aparta da baita, beraz zuekin, Javier Aizpurua. Eskerrik asko, Marta. Mila esker. Mila esker sarrengatik eta mila esker San Telmo Museoari eta DIPCI gonbidapenagatik eta mila esker zuei hemen etortzeagatik. Gaur, egualdi honekin, ostiral baten 7 egoti hemen bauka meritua, orduan eskerrik asko. Oso fidelak zeatela. Norbaitek behar baldin badu itzulpena, hori ja Martak esan du, badagola kaskuak edo orduan, suposate danak edo euskaldunak zeatela edo ja kaskoa dauzkazutela, ez? Osake. Bueno, nire asmoa da itzeitia 40-45 minutu. Norbaitek sentitzen baldin badu hasten dela aspertzen eta lasai, zutik anjo eta lasai ibili. Eta nire asmoa da pixka bat ez da hitzaldi oso akademikoa eta formala baizik eta pixka bat kolokiala itea. Eta igual batzutan, zuetako batzuk igual fisikariak edo ingenieroak baldin batzeate igual aurkituko ez dute nire hizkuntza pixka bat kolokialegia dela, ez? Baina nik suposatzen dut jenden gehiena, edo suposatu dut, ez daukazutela fisikan inguruko prestakuntza edo orduan nire hizkuntza izango da pixka kolokiala ez hain errigurosoa. Gero ez june, esan du, estatu kuantikoa dela, ez dakitzer, eta, bueno, erabiliko dut igual metaforak, irudiak, esaten duena, ez diela hain errigurosoak, baina nik uste balio dutela ulertzeko ideia. Eta hori da, nire asmoa, gaur saiatuko ezena da, ideiak, asmoa, intuizio bat pixka hartzea teknologi kuantikoa buruz. Eta nire programatxoa da, hause, ez dakit, zuek ondo irakurtzen dezute hortikan? Edo, bueno, irakurriko dut baita pixka bat, ez? Nolabait 3-4 gauzataz hitzengo dut, ez? Lehenbizikoa da, teknologia kuantikoei buruz hitz egiteko sentitu dut beharra mekanika kuantika eta fisika kuantika zertan datza azaltzeko. Eta horretarako aipatuko dut importantea izan den jendia bere garapenean, ez? Eta gero horrek hartuko ditu igual 15-18 minutu, eta gero hortik aurrera hasiko naiz ja kuantikaren bigarren iraultza, hau da teknologia kuantikotan sartzuz, eta gero ikusiko dugu ze arlotan badauka zeregina teknologia kuantikoak eta adibideak, ez? Nola ja jendea hasi da gauza konpontzen eta gauza jakiten teknologia kuantikoi esker. Lehenbiziko gauza, kontzeptua. Estatu kuantiko baten kontzeptua. Porque zuek haituko ez dute kuantika, estatu kuantikoa, eta ez baldin batzea fisikaria edo, zer da estatu kuantikoa?
Nik hola azaltzen dut. Normalian bizitzan badaukagu objektuak irmoak, robustoak, firmeak, ez? Eta bultzatzen ditugu, botatzen ditugu, badaukagu pilotak, ez? Nolabait. Hemen adibidez, pelota bat, elektroi bat, bola bat izango balitz bezala. Mundu atomikoan eta azpiatomikoan, objektuak bola bat izan beharrean, niri gustatzen zait ikustea, hodei bat izango balitz bezala diela. Elektroia mundu txiki horretan, ja osagaiak ez dia pelotatxoak baizik eta hodeiak, literalki. Elektroia ja ez da puntu bat, da hodei bat sakabanatzen da. Orduan ja, hodei horrek oraindikan jarraitzen du fisikaren legeak, baina zuek ja imagina dezakezue horrelako objektu edo hodei bat bultzatzeko, ja ez da gauza bat hodei bat bultzatzea edo pelota bat bultzatzea, ez? Orduan, mekanika kuantika eta fisika kuantika nolabait adierazten du hodei horren ezaugarriak, dinamika, nola mugitzen da, nola garatzen da, eta hodei horri deituko diogu estatu kuantikoa. Objektu horren estatu kuantikoa da hodei hori. Eta hodei hori guk adieraziko dugu matematikaren objektu baten bidez, hori da uhin funtzioa, gero esplikatuko dizuet. Baina irudia da hodeiena, estatu kuantikoa bat da hodei bat izango balitz bezala zeo zer. Danok, momentuz, oso aldaketa konzeptuala importantia da. Osea, gu ja, kopa hau, horrelako kopa bat izan beharrean, kopa hodeitsua izango litzake. Hori da kuantika, estatu kuantiko bat. Baina mundu makroskopikoan ez da ematen, ez da espresatzen, ez da adierazten. Bakarrik adierazten da mundu atomikoan eta azpiatomikoan. Elektroiak, fotoiak, protoiak, baina oso importantia da. Nola sortu zen olako konzeptua? Baldin bagoaz, hasierako mekanika klasikoa, kopa eta pelotan mekanikera, Newton daukagu, ez? Newtonek ikusizun, eta adierazizun, bere lege famatua, indarre berdin masa bidera azelerazioa. Horrek esan nahi du, pelota edo sagar edo kopa honi, bultzatzen baldin badiot, azelerazio bat sortuko diola, ez? Eta hori da mekanika klasikoa, objektu potolona, ez? Eta bere meritua da ikustea sagarra erortzean hor gertatzen ari zen indarra eta ilargia elkarrekiten zuen indarra berdina diela, ez, gravitaziokoa. Hori da mekanika klasikoa, objektuen artean, objektu potoloen artean gertatzen dana, ez? Eta Newtonek berak objektuen dinamika hau nolabait pasazun argira. Eta argia eta materiaren ikerketa oso importantea da mekanika kuantikoan eta fisika kuantikoan. Newtonen iritziz, argia baita objektuaz, korpuskuloaz osatuta zeon. Newtonek proposatu zuen, argia bere garaian, argia zertan datza eta zertzan ez zekiten. Orduan, Newtonek proposatu zuen, argia nolabait korpuskulos, kolore bakoitzeko korpuskulos eraikita zeola, eta prisman zehar jutean, korpuskulo bakoitza helbide bat hartzen zuela eta hori zan difrakzioa, ez? Eta hori postulatu zuen. Baina, Newtonetik urte batzutara fisikari hau, pentsalari ingelesa honek, Thomas Yaunek, oso esperimentu bitxia egin zuen. Berak, bidalizun argia zirrikitu rendija baten bidez. Eta errendija baten bidez bidaltzean, edo erregina baten zehar bidaltzean, berak ikuso beste aldian argia sakabanatzen zala, nolabait dispersatzen zala. Eta esperimentu oso importantza da kuantikarako baita. Honek esaten dizu nolabait, argiaren izaera zein de, bai, korpuskularra edo uhinkorra. Hor, bazegon eztabaida bat, ea argia korpuskulos osatuta zegon edo uhina bat zan. Ziera korpuskulo uonda. Eta hor, eztabaida izugarria, Newtonek esaten zu korpuskulos egina zeola. Eta Thomas Yaunek egiten du esperimentua eta ikustute hau nolabait uhin bezala izango balitz bezala. Zergatik badakigu hori gertatzean
izaera uinkorra dela. Hau gertatzen delako. Zirrikitu baten zehar, zerbait jutean, korpuskuloa eta gorputzez osatuta baldin badago, beste aldean, zirrikituaren beste aldean, marra zehatz bat usten du. Horrek esan nahi du, pasatzen dena korpuskularra diela, pelotak diela. Baina zirrikitun zehar, pelota bat junbiarrean, uin bat baldin badijoa, zer gertatzen da? Bueno, hau da, bi zirrikitu baldin baditugu, gauza bera, ez? Bidaltzen ditugu pelotak, materia, eta orduan marra bat utzi beharrean, bi marra utziko genituzke, ez? Baina zer gertatzen da, uin bat bidaltzen baldin badegu, zirrikitun zehar. Ba, uin bat bidaltzen badegu, korpuskulo bidali beharrean, pantailan zirrikitua bihurtzen da beste sorterria, uinen sorterria, eta pantailan geratzen da irudi bat sakabanatuta. Ez da geratzen marra fijoa, eta hoi uinen ezaugarria da. Bi zirrikitutan zehar baldin badijoa argia, orduan zirrikitu bakoitza bihurtzen da sorterria eta orduan interferentziak sortzen dira. Eta pantailatxoetan ikusten dituzu marra distiratsuak, itzalak, marra distiratsuak hori dira interferentzia. Horrek esan nahi du uinak pasatzen nahi direla. Gogoratu, korpuskuloak zirenian bi mar zehatz usten zituztela. Baina uinak baldin badia interferentzia distiratsua eta itzalak usten zituztela. Eta berriz jarriko dizuet, Thomas Jaunek egin zituen esperimentuak. Botazun argia zirrikitun zehar, eta ikusizun zirrikitu baten ola dispersioa, eta bi zirrikitutan interferentziak. Horrek ahalbidetu zion Jauni esatera argia uinkorra zala, uinak ziela, eta ez materia. Orduan badaukagu Newtonek esaten argia korpuskulos eta paketeak osatuta zeola. Eta guain Thomas Jaunek esperimentu bati esker frogatzen argiaren izaera uinkorra. Bai? Hori da egoera. Orduan, hau ikusita eta hau frogatuta, fisika esperimentala da, evidentzia esperimentala. Maxwell, beste fisikari eskoziarrak, garai batean, bateratu zituen argiaren teoria. Eta proposatu zituen argiak nolabait eremu elektriko eta magnetikoak ziela. Porque, claro, gu badaukagu uin bat, baina uin bat izan daiteke edozen gauzataz. Uina badaukagu soinuaren uina. Soinuaren uina da presioko uina. Horregatik aitzen da, beste aldean da, uina, soinuaren uina egiten du hola, tolestatzen da, eta horregatik aitzen dugu izkinaren beste aldean. Difrakzioengatik, ez? Uina bat delako soinua partikulak izango balira, beste izkinaren beste aldean ez genuke haituko. Orduan, uin mota askotako daude. Argia da uin mota bat, eremu elektriko eta magnetiko osatuta. Hori Maxwellek egin proposatu zuen. Horrela ziren gauzak 1900 urtean. 1900. Eta 1900 urtean oso gauza importantea gertatu zen mekanika kuantikarako. Bai? Max Planck. Max Planckek fisikari alemaniarrak. Kuantikaren aita, esango nuke. Max Planckek proposatu zuen, berak ikustezun argia, gorputz beltz batetik igortzen zala, temperatura batengatik, eta teoriak ez zuten enkajatzen. Orain arte, Maxwellenekoak eta danak ez zuten enkajatzen, eta Max Planck proposatzen du argia, gorputzen argia emitituta, ez datorrela jarraian, ez datorrela erradiazio kontinuo jarrai bat bezala, baizik eta paketetan etortzen dela. Max Planck, lehenbiziko aldiz, munduan esaten du, argia paketetan etortzen dela, latinez kuantumetan. Kuantum, pakete, hori da Plancken hipotesia. Argia ez dela mugitzen, ez dela juten, hola, uin, odei, jarrai bat izango balia bezala, baizik eta paketetan, kuantutan. Eta hipotesio horrek esplikatzen zuen erradiazio gauz asko. Inportatago, 5 urte gerozio, Einsteinek berak aplikatu zuen hipotesioi, argia paketetan etortzen zala,
esplikatzeko oso efektu fisiko bitxia, efektu fotoelektrikoa. Honek esaten du, argia etortzen dela material baten kontra, eta argiaren energia paketetan elektroiak arrankatzen ditula. Eta hau esplikatzeko, energia paketetan datorrela behar dezu. Imaginatzen badezu, energia jarraian datorrela eta intentsitatearen arabera arrankatzen dituzula elektroiak, ezin duzu esplikatu hemen gertatzen dena. Asumitu behar dezu, Plancken teoria argia paketetan, kuantumetan etortzen dela. Berez, Einsteinek bere Nobel saria irabazizun aurkikuntza honengatik, ez errelatibitatearen teoriangatik. Orduan, 1905 daukagu Plancken hipotesia, argia kuantumetan, paketetan etortzen dela, ez jarraian, eta Einsteinek frogatuz, horrela dara efektu fotoelektrikotan. Orduan, momentu horretan, badago beste fisikari frantsesa 1925 de Broglie esaten dula, bueno, argia askotan uhin bat izango balitz bezala portatzen da, interferentziak jaunek. Baino efektu fotoelektrikotan argia paketetan, korpuskuloak izango balira bezala portatzen da. Orduan hemen badaukagu dualtasuna, dualidad bat, ez? Argia bera batzutan portatzen da uhin bat izango balitz bezala, eta beste batzutan portatzen da korpuskulo pakete bat izango balitz bezala. Eta de Broglie efektu edo errealitate horri deitu zion dualtasuna, uhin korpuskuloren dualtasuna. Eta orduan bera pentsatu zuen, hau argiari gertatzen bazaio, igual materiari gertatuko zaio baita. Eta berak proposatu zuen, elektroiek eta pelotak materia diela, ja ez dia argia, materia diela, igual korpuskulos portatzeaz gain, korpuskulo bezala portatzeaz gain, igual baita uhin bat bezala portatuko liatekera. Orduan, bera proposatu zuen, objektu guztiak, bai elektroiak, protoiak, fotoiak, batzutan portatzen diela uhin bezalak eta beste batzutan korpuskulo bezalak. Eta hori da de Broglien dualtasuna. Eta hipotesi hori 1925koa, 2 urte gerozio, 1927an, beste bi fisikari amerikarrek probatu zuten. Davison eta Germer. Zegin zuten hauek, zirrikituen errendigen esperimentua, baino argiaekin egin beharrean, elektroiekin, materiaekin egin zituzten. Eta bidali zituzten, elektroiek bi zirrikituen zehar, eta beste aldean, pantailan ikusi zituzten interferentziak. Elektroiek uhinak izango balitz bezala. Materia, elektroiek, pelotak, uhinak izango balira bezala. Orduan hori da egoera 1925an, hemen 27an, eta orduan daukagu, eta jaia bukatzen nahi sarrera hori testu inguruak kokatzeko, bi mekanika kuantikaren bi aitak, bi gurasoak esatean joan, baina bi gizonezkoak dira, Schrödinger eta Heisenberg, bi fisikari alemaniarrak, eta biek batera independienteki, bata formalismo batekin eta bestea beste formalismo batekin, 1925an proposatzen dute adierazpen matematiko bat Newtonena bezala, baino sofistikatuago, nun materia uhin bat bezala deskribatzen duen. Eta ekuazio materia uhin bat bezala izango balira deskribatzen duen ekuazioa, Schrödingerren ekuazioa esaten dugu. Eta hau da, barkatu, transparentzian bat, ekuazion bat ikusten badezu eta erabat galduta bandi bazedo, lasai, porque geho berriz boltako da pixka bat lasaiago eta sinpleago, ez? Baina hemen ez da beharrezkoa zuek ekuazioa ulertzea. Bakarrik ulertu behar dezute, nolabait, jendia konturatzean materia uhinak izango balira bezala portatzen dela, fisikariek asmatu behar izan zuten adierazpen eta ekuazio berri bat materiaren izaera uhinkor hori deskribatzeko. Eta ekuazio horri Schrödinger ekuazioa deitzen diogu.
Ekuazio horretan, Newtonen ekuazioa masa deskribatzen zuen, masaren abiadura. Schrödingerren ekuazio kuantiko honetan, deskribatzen dutena ez da masa objektuna, baizik eta uhin funtzioa, odeia. Schrödingerren ekuazioa ez du adierazten objektu baten igidura. Adierazten duena da, odei hori, deituko diogu matematikoki uhin funtzioa, eta uhin funtzio horren energia eta ezaugarriak deskribatzen ditu. Eta gainera, hor badaukagu ekuazio horretan, egoera edo estatu kuantiko, odeia, niretzako eta zuetzako bain, hau gauza bere izango da. Odeia, uhin funtzioa edo estatu kuantikoa. Hiru gauza berbera dira. Estatu kuantikoa, odeia, uhin funtzioa. Uhin funtzioa da objektu matematikoa, odeia da gure metafora, eta uhin funtzioa da benetan dana. Orduan, uhin funtzioi badauka energia bat, ekuazio horrek deskribatzen du abiadura, hau da termino zinetikoa da, eta elkarrekintzak, interakzioak. Orduan, ekuazio honek deskribatzen du mekanika kuantikoa uhin funtziona, odeiena. Eta hori 1925 gertatu zen, eta fisika erabat aldatu zuen. Eta biek proposatu zituzten hau independenteki. Berriz konektatuko dut hasierakoekin. Hasieran materia pelota bazala, objektu irmoak ziela pentsatzen genuen, eta junden mendeko hasieran, 1925, argia eta materiaren portaera uhinkorra eta horri esker, badaukagu naturaren eta izaeraren deskribapen berri bat, nun materia ez da ja objektu fisiko bat, baizik eta odei uhinkorroi. Hau da, odein uhinkorra, eta uhin funtzio horri deituko diogu psi uhin funtzioa. Da pixka bat abstraktua, baina horrela da. Schrödingerren ekuazioak adierazten duna da, objektuak eta estatu kuantikoak odeiak izango balitz bezala diela. Eta honek, hola proposatuta, posible zu sinistu, edo ez sinistu, gauzak, elektroie fotoiak, odeiak bezala diela. Hori nola sinistu? Fizikan gauza probatu behar dira esperimentu batekin. Ikusi behar dezu, odei horren natura nola bait, esperimentu baten. Orduan, jendeak egintzuna da guk efektu tunel deitzen dugula. Eta bakarrik izaera kuantikogatik uler daitekena. Efektu tunelean, zu badaukazu zure objektuak, hau da odeia, hau da uhinkor, odei uhinkorroi. Eta zu odei uhinkorroi sartzen dezu puzu baten. Fisika klasikoan, objektu bat sartzen baldin badezu putzu baten, ezin da atera. Mekanika klasika. Ni putzu baten sartuta, eta ezin baldin badet beste modu ateatzeko nire kabuz ezin detatea. Mekanika kuantikan, objektuak nun odei bat diren, putzu honetan, odeia daukat. Eta odei parte txiki bat eskapo egiten du putzutik. Orduan zuk, mekanika kuantikan, objektua eskapo egin dezake putzu batetik. Bakarrik odeiaren sakabanegatik. Eta hau ikusi zan esperimentu batean. Hemen jartzen dezu zunda bat, eta hemengo zunda bat ikusten zituen odeiaren azken muturrak horiek. Eta honi esaten zaio efekto tunela dagoela. Estatu kuantikoan efekto tuneleri esker pasatzen dela beste aldera. Metafora edo antzekotasun kuantikoan, honek hau izango litzateke, zu hemen montaina bat, hemengo putzuan egongo bazina bezala, eta nolabait zeharkatzen dezu tunel baten bidez beste aldera, baina hemen ez dago tunel. Zu pasatzen dezu zure natura odeikorra, odeiaren parte bat muturra pasatzen delako beste aldea. Eta horrelako gertaera frogatu zen esperimentalki. Eta hau da efekto tunel kuantikoa. Bakarrik natura, objektuen natura kuantikogatik gertatzen da. Ez baldin bada gertatzen natura kuantikoi, efekto tunelik ez genuke izango.
Eta probatu da, naturan eta esperimentotan, efekto tunel ematen dela. Efekto tunelek frogatzen du objektuen natura kuantikoa, azpi nanometrikoan. Hortik aurrera, 20. hamarkadan, garapen teknologikoa izugarri izan da. Eta garapen teknologiko horren gehiena kuantikoarekin zerikusia izan du. Eta utzi nazazue pixka bat berrikusten elektronika adibidez. Elektronika transistoretan elektroiek pasarazten dio, eta horiek dira elektroi kuantikoak, eta natura kuantikongatik gertatzen da elektronika guztia. RMN, biozientziatan eta diagnosian. RMN kontrasteko irudi bat ematen dizu, kaltezina eta kaltegabekoa, ez da invasiboa. Zergatik, atomoen nukleoen espina, iman txikia, estatu kuantikoa, ikusten dulako, diferentia dela, ura baldin bada, tejido bat baldin bada, odola baldin bada, materia bakoitza bere sinadura dauka, estatu kuantikoen sinadura. Eta eremu magnetiko esker ikusten duzu estatu kuantikoren kontraste bakoitza diferentia. Orduan, estatu kuantikoari esker ikusten dugu RMN-en kontrastea. Eta gaur RMN da, nik uste tresnarik erabilgarrienetako bat, medikuntzan. Ikusten zaitu, geruza guztiek, parte guztiak, banan, estatu kuantikoen espina, imainak, bidaltzen julako informazio diferentia. Osake, hemen kuantikoa daukagu, leku guztietatik, elektronika, RMN, erreakzio kimikotan molekulas osatuta daude, atomo bakoitza uin estatu kuantiko bat da. Eta estatu kuantikoen arabera erreakzionatzen dute edo ez dute erreakzionatzen. Orduan kimika industrial eta kimika ohiko kimika guztia fisika kuantika da. Eta gero bukarako argila, laserra. Laserreko argila, oso argila berezia da, eta da fotoiez eta argiaren estatu kuantikoz osatuta. Hau asmatu zen, orain dela 60 urte, eta izugarrizko aldaketa sortu zen fotonikan, ebakuntzetan, industrian. Laserreko errealitatea da kuantika. Orduan, elektronika, biomedikuntzan, kimikan, nanofotonikan, laserrean, hau dana kuantikoa da. Esan dezakezu, 20. mendia kuantikari esker garatu dela, teknologioki, zentzu askotan. Orduan, zergatik, hau dana, 20. mendian eman baldin bada, zergatik hasi guain hitz egiten teknologia kuantikoaz. Guain, 15 urtetikona, azken 15 urtetikona, fisika kuantika eta ingenieritza kuantikoa beste fase baten sartu da. Eta fase horri, askotan gu deitzen diogu, bigarren iraultza kuantikoa. Esplikatu dizuet lehenbiziko iraultza. Nola sortu zen eta ze aurkikuntza teknologikoi eman du pauso ez. Baina hemen, 15 urtetik ona, hasigea estatu kuantikoak horiek ez bakarrik deskribatzen, baizik eta kontrolatzen. Guk hartu ditugu olako estatuak, fotoiak, elektroiak, lehenago bakarrik ikusten genitun, deskribatzen genitun. Oain, isolatzen ditugu estatu horiek, eta deskribatzen ditugu eta kontrolatzen ditugu. Eta estatu kuantikoiek kontrolatzean teknologikoki, bigarren iraultza teknologiko kuantikoa sortzen da. Eta bueno, hor aipatzen dut zure informaziorako, azken 2015-etik, ona, erloju kuantiko atomikoa, sensore kuantikoak, lotura kuantikoak, hau dana garatzen ari dela gaur egun, ez? Europan eta munduan, azken hamarkada honetan konturatu da, estatu kuantikoen kontrolaren boterena edo ze ahalmena ematen digute, ez? Eta Europan egon da oso ekimen potente bat, politikoki eta zientifikoa, deitu digo quantum flagship. Quantum flagship da buke insignia kuantiko, quantum ikurra. Eta Europar Batasunak eman du 1.000 milioi euro urrengo 5 urtetan teknologi kuantikoak garatzeko. Eta flagship proiektu erraldoi horren barrun 1.000 milioi eurokoa
erabaki dute garatzea 4 arlo hauek. Eta 4 arlo hauek dira konputazio kuantikoa, simulazio kuantikoa, komunikazio kuantikoak eta sentikortasun sensorika eta metrologia kuantikoak. Eta Europar Batasunak 4 arlo horietan erabaki du fokalizatzea eta garatzea. Eta ez bakarrik Europa Batasunak. Munduan sartzen den dirutza teknologi kuantikotan, hau da 2023koa, Kureka, iturria da Kureka, jartzen ditu herri bakoitzak zenbat ordaitzen duen azken urtean teknologi kuantikotan, teknologi kuantikoak bultzatzeko. Eta ikusten dugu, adibidez, hemengo, Txinako kasua, 15 bilioi amerikarrak, hau dia 15.000 milioi euro, 15.000 milioi. Ikusten dezutenean B da 15 bilioi amerikarrak, 15.000 milioi europarrak. Hori da, bakarrik urte baten, Txinakoa. Baina badaukagu Europakoa baita, 1.100 milioi, badaukagu Estatu Batuetana, bilioi bat, badaukagu baita, oso potente Australiana, Frantziana, Erresuma Batekoa, hemen munduan herri garatu guztiek hasi dira jartzen dirutza izugarria teknologi kuantikotan, jakin dezazula. Eta ez bakarrik Europan, munduan zehar, hemen ere, Europa da, lokalki Euskal Herrian, alegin horrelako alegin potolo bat egitea erabaki dugu. Bai politikoki, baita zientifikoki. Eta hau da, Dario Gilen, IBM-ko Quantum presidentea, aurkezten junden urtean, hemen Tabakaleran, ordenagailu kuantikoaren ekarpena Euskal Herrira urrengo urtean. Hau iaz egintzun, martxoaren, iazko martxoan, eta Tabakaleran prestatzen ari da, hau da, ordenagailu kuantikoaren txip bat, gero erakutsiko dizuet pixkat hobeto, eta hau da aurkezpena. Osake gu ere Euskal Herrian, gure mailan, gure alegin teknologikoa kuantikoan egingo dugu. Nola itxura dauka, hau da urrengo urtean etorriko dana, System One izenekoa, IBM horrela deitzen dio, eta horrelako itxura dauka, da zilindro bat bezala lebitatzen, eta txip kuantikoak hemen daude, kriogenia, hotz pilo bat behar dute, hau ez dut aipatu leheno, baino estatu kuantiko horiek, odei kuantiko horiek oso ahulak dira, oso fragilak. Edozein gauza, destruitu suntsitu ditzake. Temperatura, inguruneko, ez dakit, distorsioak, orduan, odeioi mantentzen ditu bere ezaugarriak, baino azten baldin bada elkarrekiten ingurumeneko gauzekin, desparramatzen eta desagertzen da. Horrek fisikariek esaten digu dekoherentzia pairatzen dutela. Orduan, estatu odei hori koherente izateko isolatua, temperatura bajuan egon behar du. Orduan, horrelako tresneriak mantentzen du temperatura isolatua, temperatura bajua, dana gailua isolatua, estatu kuantikoak preserbatzeko eta mantentzeko bere ezaugarria, bestela ezin da konputatu horiek, desparmatzen baldin badia. Bale? Nola ni joan denboraekin? Ia 10, oso ondo. Eta ordenagailu bat, IBM-ko munduko 6garrena izango da. Hasieran lehenbizikoa Fraunhoferrena izan zen, gero juntzien Clevelandena erabiltzen da konputatzeko gaixotasunak eta diseinatzeko terapiak eta mundu klinikoaren inguruan dago horrelako ordenagailu kuantikoen eragina. Quebecekoa, hau da beste bat, Tokiona, azkena, materialak diseinatzeko eta hola. Urrengoa izango da aurten, junden izango da 2024an, Seulekoa, eta 2025koa, hau eguneratu behar dut, guria izango da, Ibaetan kokatuko dana. Hau da nola ikusten da. Bai, hau dira System One desberdinak. Oain utziko nazute, azken 15 minututan, pixka bat, apur bat esatea nola funtzionatzen duen estatu kuantikoa konputatzeko eta konputazio kuantikoa egiteko.
hasiko naiz, deskribatzen nola da konputazio klasikoa. Transistore batean, txip batean, zuen mugikorretan, zuen ordenagailutan, txipak eta transistoreak dira. Transistoren funtzionatzeko printzipioa da bitak, bit. Bit da 0 edo 1. Bit da informazioaren unitatea. Informazioaren unitatea bita da bai ala ez. Korrentea pasatzen du, ala ez du pasatzen. 0 edo 1. Eta hori transistorei esker egiten dugu. Transistorek korrentea pasatzen uzten dute, edo ez dute korrentea pasatzen. Hori da bita. 1, bai pasatzen du, 0, ez du pasatzen. Hori da informazioaren printzipioa. Orduan, konputazio zirkuiteria klasikoan 0 eta 1 daukagu. Edo bai, edo ez. Eta horri esker, konposatzen ditugu zirkuitoak. Hau dira, zirkuito ate logikoak, zirkuito bat txipetan, eta konektatzen duzu, 0 bat bihurtzen da, edo 0 eta 1 gehitzen duzu, zirkuito logikoak bitak kontrolatzen lortzen duzu. Berriz, osagai fisikoa, bita klasikoa osatzeko transistorea da. Hau da, transistore baten argazkia, mikroskopio elektronikoan oso txikia delako, 300 nanometro, hile baten lodiaren baino 1000 milioi aldiz gutxillo, txikiago. Orduan, hemen baudaukazi elektroien iturria, kontroleko atea, dreinatzea, eta honek lortzen dula da korrentea pasatzea edo ez pasatzea. Bai ala ez. 1 eta 0. Hori da transistoreak egiten duna. Eta orain gaur egungo txipetan horrelako transistoren milioika eta milioika daude. Txip baten bakarrik. Hain txikia dielako. Hori da konputazio klasikoaren printzipioa. Konputazio kuantikoakin ze daukagu? Orain 0 eta 1 estatu klasikoak erabili beharrean, estatu kuantikoak erabiliko ditugula. Nola? Orain 0 eta 1 erabili beharrean, erabiliko ditugu, eta 0 eta 1 gogoratu, 0 estatu kuantiko bat da, odei bat, uin funtzioa, bat beste odei bat bezala da, eta guain, mekanika kuantikan, fisika kuantikan oso gertaera bitxia dago. Zu bi estatu, 0 eta 1, odei 0 eta odei 1, nahaz ditzakezu. Biek nolabait gainazartu, gainazar dezakezu. Gainazarmenaren printzipioz. Eta honetan datza konputazioaren kuantikoaren sekretua. Oain, 0 eta 1ekin eragiketak eta konputazioa egin beharrean, zu badaukazu esfera honen dauden puntu guztiak paralelon. Zuk nahazten dituzu, bi odeiak, eta bi odeiak nahaztean infinito aukera daukazu nahazten 0 eta 1. Horri superposizio deitzen diogu. Estatu kuantikoen superposizioa. Eta oso efektu kuantikoa da. Eta honek, oain zu konputatzeko ordenagailu kuantikoan, egiten dezuna ez da 0, gehi 1, ez. Zu nolabait, 1000 milioi eragiketa egin ditzakezu uniberso paralelo honetan, esfera osoan. Esfera hori ezin dezu ukitu. Baina 1000 milioi eragiketak egiten dituzu, eta azkenean lortzen duzu emaitza. Hori da ordenagailu kuantikoaren gakua. Zuk 1000 milioi eragiketa paralelon bezala egin dezakezula, qubit hau, deitzen diogu bit, quantum bit, qubit, eta qubit honetan 1000 milioi operazio paralelo egiten dute superposizioko printzipioari esker, eta azkenean botatzen dizu emaitza. Zuk ezin dezu eskua sartu, eragiketan. Ordenagailu klasikoan, eragita guztiak nolabat sekuentzialak dira. Gehitzen dezu, geo ez dakiz zer egiten dezu, geo ez dakiz zer egiten dezu oso azkar. Baina eragiketak sekuentzialak dira. Mekanika kuantikan, eragiketak nola estatuak infinito aukera ematen dizkizuten, eragiketak aldi berean egiten dituzu. Uniberso hoie guztietan. Eta azkenean emaitza botatzen dizu. Hori da konputazio kuantikoaren boterea.
da eragita horiek egitea aldi berean, baino zuk ezin dezu eskua sartu. Ordenagailu klasikoan, sekuentziala denez, zu momentu batean geldi dezakezu esan, non nago, hemen. Ordenagailu kuantikoan ez. Eragitak egiten dira mekaniko kuantikoan hemen, esfera honetan, eta azkenean botatzen dizu emaitza. Baina zuk ez zaude interesatuta eragiketetan, baizik eta emaitzan. Superposizioaren printzipioa mekanika kuantikan asko eztabaidatu da. Filosofikoki, ondorio potente dauzka. Ez dakit aitu dezuten, Schrödingerren katuaren paradoja. Mekanika kuantikan, bi estatu horiek nahaz baldin ditzakete, eta aukera biek baldin badaude, mundu makroskopikoaren metafora edo antzekotasuna izango litzateke, kutxa baten, katu bat sartzen baldin badegu bezala, eta katuen ondoan badago pozointzu sustantzia bat, baina sustantzia pozointzu hori badago aukera bat ateratzeko edo botella baten barrun egoteko. Eta aukera da erdila. Orduan, zu jartzen dezu katua, bizirik, baina sustantzia pozointzu horren ondoan, estaltzen dezu kutxa, eta mekanika kuantikaren arabera, katua badauka probabilitateren erdila bizirik egoteko, eta beste erdila hilik egoteko. Eta zu bakarri badakizu katua bizirik edo hilik baldin badago kutxa irekitzean. Mekanika kuantikaren arabera, katuaren estatu kuantikoa ez da hilik edo bizirik, da hilik eta bizirik. Aldi berean, hori da superposizioko printzipioa, oso ez intuitiboa. Mundu makroskopikoan ezin da ulertu, baina mundu mikroskopikoan eta azpiatomikoan estatuak esaten du. Hau, estatu bat izango zen, eta estatua konposatuta dago, katua bizinaz eta hilanaz. Aldi berean. Nola egon daiteke katua aldi berean bizirik eta hilik? Makroskopikoan ezin da, baina elektroiekin eta fotoiekin posible da egotea elektroiek aldi berean, estatu batean eta bestean. Hori da estatu kuantikoak. Eta zu, neurketa egitean, ikustean, fisikoreiak esaten dugu, estatua kolapsatzen degula. Osea, bi aukeren artean, bat aukeratzen duzu. Eta hori da mekanikaren, kuantikoaren ondorio ia filosofiko bat. Horri, Einsteini ez zitzaion gustatzen hori. Berak esaten du, ez dut uste jaingoikua dadukin jolasten dula. Bizirik edo ez bizirik baldin badago, eta zu, como que ala beharra dala. Eta mekanika kuantaren ala behar puntu hori badago implikazio horretan. Bueno, ez luzatzeko gehiago, superposizioko printzipio, mekanikaren printzipio honekin, gure zirkuiteria kuantikoare egin dezakegu, baino berriz esan dizuet, erakita guztiak aldi berean egiten uniberso paralelo hoietan, bizirik eta hil. Uniberso bizirik eta hil hoietan. Eta ez bakarrik bi estatuen superposizioa, zu posible zu gainazartu askoz gehiago. Orduan, estatu kuantiko hori guztiek esartzen badiezu aldi berean, infinito aukera dauzkazu. Hori da kuantikaren boterea. Gauza bat esan nahi dizuet, bukatzeko oso azkar, konputazio klasikoan ikusego txipa, transistoria dela, osagai fisikoa. Eta mundu kuantikoan, txip kuantikoa, qubiten osagai fisikoa zein da? Oaintxe bertan erabakitzen ari dira, eta konpainia erraldoia Google, IBM, D-Wave danak, erabakitzen ari dira eta ikertzen ari dira, zen izango litzaken osagai fisikorik egokiena eta hoberena qubit eta konputazio kuantikoa egiteko. Eta hemen, jarri dizuet, hemen gaur egun ikertzen ari dien aukerak. Hauek dira, da pixka tekniko, baino geratu aukera daudela. Korrente supereroaleak. Hauek dira gehien erabiltzen ari dienak. IBMek korrente supereroale hauek erabiltzen ditu. Baina badaude beste aukera. Aukera horiek soporte fisikoa kubitentzako bakarrik lortzen dutena da generatzea, osatzea
bi estatu kuantikoiek, 0 eta 1, eta nahastu. Superposizioi lortzen dute. Hemen, zirkuito supereroaletan, korrentia dijoa hola edo hola. Orduan, estatu kuantikoa dea, bien konposaketa. Hau da beste paradigma bat. Ioi harrapatuak. Elektroiek baldin badaukagu energi batean egon, edo bestean, hori da 0 eta 1. Estatu kuantikoak. Puntu kuantikoak gauza bera, badaukagu kitzikatuta, edo lasai, orduan 0 eta 1. Hemen qubit topologikoak, hemen diamanteko utxuneak. Diamanten nitrogenosko partikulak sartzen dituzte eta utxuneak, eta hor lortzen dira baita estatu kuantikoak. Orduan nolabait badaude osagai fisiko batzuk ikertzen ari dienak eraikitzeko estatu kuantikoak, bata eta betea. Baina danak dauzkate bere abantailak, bere oztopoak, eta guain teknologikoki esaten dizu denez, enpresek eta konpainiak aztertzen ari dira zerekin geratu. Hemen badago oso antzekotasuna elektronikarekin, junden mendean gertatu zenarekin. Elektronikan, 1957an, transistorea asmatu zenean, aurkitu zenean, hau da lehenbiziko transistorea, horrela zan. Germaniozkoa, printzipioa probatu zuten. Hau da, Bardeen eta Shockley, eta Bell laborategitan, probatu zuten, eta aurkitu zuten transistorea. Baina, klaro, horko transistoretik, 1957koa, gaur egun eraikitzen ari dien transistoretara, ikusi, 2 nanometrokoak, IBM-koak, txipetan, 1.000 milioi transistore, eta hau danai eman diola pausuez, gaur, konputazio kuantikoan, nik esango nuke, garai honetan gaudela. Nolabait frogatzen, supereroaleak, ioi harrapatuak, aberestatu kuantikoek ondo dijoazten, baina egia esan ez dakiku hemendik 20 urtetara edo 30 urtetara zein izango da azkeneko qubiten plataforma. Hemen behitu, germanio, potoloa, hemen da silizio, txikia, erabat diferentia. Printzipio berbera, transistorena. Orduan gurean, konputazio kuantikoakin gauza bera gertatuko da. Oain asmatzen ari da eta printzipioa badakigu nola dijoan, erabiltzen ari gea printzipio hori, superposiziokoa, konputatzeko, baina ez dakigu zirkuitu supereroaleak hautagai finalak izango dien konputazio egiteko. Hori da gaur egungo egoera. Eta besterik ez, bakarrik esan nahi nun, ikusteko jendea hasi dala konputazio kuantiko egiten oso gauza interesgarriak. Non dauka oso eragin handia konputazio kuantikoan? Horrelako arazotan, optimizazioko arazotan, simulazioan eta adimen artifizialarekin nahazten dituzunean. Adibidez, ideia eukitzeko konputazio kuantikoak zer egin dezake. Hau, benetako kasu bat da, AIESan garatua, AIESa da enpresa bat, 11 enpresa badauka arazo bat, optimizazioko arazo bat. Goiz bakoitza, 11ko txartelak saltzean, 11ko langileen izaerangatik, absentismo asko daukate. Batean, langile batzuk ez dira agertzen. Batzutan, horietako batzutan elbarriak dira, arazoak dituzte, orduan, beraien absentismoa batazbesteko baino altuagoa da. Orduan, 11 konpainiak goizero aurkitzen da. Ez dakitzen bat 1000 langile agertu ez diela, postu askotan, Espainia osoan, eta ahalik eta laizterren kolokatu behar dituzte, jende berria, hor, haraka, mugitu, eta hori optimizazioko arazo potentia da. Normalean, 11-ri hau konpontzea eta lanpostu guztietan saltzaile bat egotea kostatzen dio 4 ordu. Osea, 9 badakite zein ez da agertu, eta eguerdian, 12 nola lortzen dute, eta horrek esan nahi du, dirua galtzen ari diela, ez dutela saltzen txartelik. Orduan, AIESekin olako konputazio kuantikoen enpresa batekin hitz egin zuten, eta esan zioten, hau gu ordenagailu klasikoan saiatu gea optimizatzen eta konpontzen. Baina zuek posible dezute zure konputazio kuantikoarekin kasu guztiek aldi berean ikusi eta emaitza bat ematea, eta ala egin zuten. Eta hau
optimizazioko arazo edo erronka sartu zuten ordenagailu kuantikoan, IBM-koan, eta eman zioten 11-ri emaitza, eta nola egin, nun kolokatzen duten langile guztiek ez 12 baizik eta ordu baten 10etan. Osea, irabazten dituzte 2-3 ordu, eta horrek esan nahi du ez dakizen bat 1.000 euro edo 1.000.000 euro, ez? Hori da optimizazioko arazo bat. Eta konputazio kuantikoa oso ona da optimizazioko arazoi aurre egiteko. Variable asko daudelako eta konektatu behar ditulako eta estatu kuantikoa superposeari ezker hori bapatean egin dezakela. Badaki ja pasatzen ari naizela, baina igual interesantia da beste optimizazioko arazoak nola egin dezake. Adibidez, sarearen topologiaken optimizazioa sare elektrikoan. Hau gustatzen zai baita, adibidez, ez dakit, almazeneko enpresan, DHL, Amazon, horiek, kolokatu behar dituzte pakete, tamaino askotakoak, gune baten. Orduan, hau, pakete bakoitza tamaino desberdinikoa eta hile badaukatu beraien utsuneak eta nola kolokatu eta nola optimizatu, optimizazioko arazo bat da. Hori klasikoki egiten badezu, ez duzu optimizatzen, beti geratzen dira utsuneak, kuantikoki egiten badituzu, askoz boteretsuago da, eta emaitza askoz hobe lortzen duzu. Bueno, eta bar, gero badaude beste gauza, simulazio kuantikoa, komunikazio kuantikoa, oso interesantiak diala, gaur ez daukat denbora gehiago horien zehar joteko, baina oso interesantiak dira. Adibidez, simulazio da oso interesgarria, baina igual, komunikazioa da oso bitxia baita, ez? Zu badaukazu mezu bat enkriptaziorako, ez? Teknologia kuantikoa erabil daiteke komunikazioetan enkriptaziorako. Gaur egungo enkriptazioa, ez dakit badakizuten nola egiten da. Badaukagu Alicia, mezu bat bidali nahi diola Bobi, bai? Alicia eta Bob. Eta testu hau bidali nahi dio. Testu hau mezu sekretua da. Testu hau mezu sekretua da, posible zu pasatu zenbakitara, ez? Eta hori egiten badezu, horiek dira zenbakien kodea. Hau da, konputagailu klasikoarekin zenbakira bihurtzen dugu, eta guain bidaltzean, zu badaukazu kode bat, kode sekretu bat, dia zenbakin ristrau, gehitzen diezu, eta beste ristra bat ematezu. Zuk bakarrik Alicia eta Bobek dakite kode hau. Orduan horregatik zifratu eta deszifratu dezakete mesua. Hau da, enkriptografia klasikoa. Bakarrik hori. Ze kodea gehitu behar zaio, jakin behar dezu. Orduan, hau erlatiboki erraxa da deszifratzea gaur egungo teknologiaekin. Baina estatu kuantikoak erabiltzen badituzu, eta guain mesua berbera baldin bada, baina zu, mesua estatu kuantikotara bihurtzen dezu, edo estatu kuantiko bihurtzen dituzu, zenbaki arrunta bat eta zerotara pasatzen dezu, eta estatu kuantiko osoa eraikitzen dezu. Baina estatuko kuantiko hau, ja ez da bi estatuen gainazarmena, superposizioa, da estatu pilon baten gainazarmena, ez? Eta hori, horren abantaila da, espioia bat saiatzen baldin bada, hau irakurtzen edo aldatzen, Bob eta Alicia berehala dakite, beraien estatu kuantikoa aldatu dela. Orduan, hau osona da, enkriptazio kuantikoa osona da, identifikatzeko norbaitek sartzen ari dela zure testuan. Bidaltzen dituzu lehenbiziko karakterrak, eta suposio detektatzea desfidatuta daude, edo ez. Eta desfidatuta baldin badaude, eten egiten duzu, bestela jarraitzen duzu. Orduan, estatu kuantikoa da sentikorrak interbentzioan aurrez. Eta, nola bidali gauzak, estatu korapillatze kuantikoan, ez naiz askoz luzatuko, bakarrik laburpen gisa, gogoraraztea berriz, teknologia kuantikoak, estatu kuantikoak erabiliz, aukera berriak ematen dizkigutela, bai konputazioan, pixka bat gehiago
eten egin dut konputazio kuantikoan, baina badaukagu beste arlotan ere bai, simulazio kuantikoak, komunikazio kuantikoak eta sensorika eta metrologian, nun estatu kuantikoen ezaugarri bitxi horiek ematen digute hobekuntza teknologiko bat. Hori da mezua. Eta hori hasten ari da garatzen eta ikusten eta ikertzen. Hasieran gaudela. 10-15 urte daramatzagu horrekin, eta oraindikan ez dakigu eta ez dugu osagai fisiko definitiboa, kubitak ezartzeko. Multinazionalek saiatzen ari dira beraien konponbideak, baina ikusiko dugu zeinek geratzen da, zeinek eramaten du katua bere aldera. Hori da dana gaurkoz, eta eskerrik asko, besterik ez. Baldin baukazute galdean bat edo bai euskeraz edo bai gazteleraz ere, bota lasai, komentarioen bat edo, gogoratu nahi dizuet, urrengo astean, ostiralean, inguru bat izango dugula, teknologi kuantikoi esker. 4 adituak izango ditugula, ingeniaritza informatiko bat, filosofo bat, ikusi dezute mekanika kuantika oso bitxia dela, kontzeptualki baita, badaukagu baita quantum matter, materia kuantikoaz aditu bat, neska bat, materialen fizika zentralen zuzendaria, orduan animatzen zaituztek, nik uste ingurua baita izango dela oso bisila eta interesgarria, urrengo astean nahi baldin bazute, etortzeko ordu berberan. Eta guain, hori, galderan bat edo, ez dago galdera txorurik edo sinbeik, osea, bota lasai eta beldurrik gabe. Arratsaldeon oso interesgarri zen da. Ze ordenagailu kuantikoa erabili dute aiesakoek, euren optimizazio kalkulu horiek egiteko, eta zuen ordenagailuak zelako arazoak konpontzeko erabiliko duzuen, eta zelako harremana daukazue honezkero hemengo entrepresekin? Aiesakoek erabili dute, bai IBM-ko ordenagailuak, era erremoto baten, New Yorkeko ordenagailuekin, eta baita Google-eko ordenagailu kuantikoak ere simulatzaileak diela, eta biek erabiliko dutele. Arazoaren edo erronkaren arabera bata edo bestia erabiltzen dute. Esaten dizun bezala, ordenagailu bakoitzak bere abantaiak eta oztopoak ditu. Gaur egungo ordenagailu kuantikoek badaukate oso oztopo serio bat, akatsak egiten dituztela. Zuk 2, 3, 4 kubitekin ondo egiten dituzu, zure eragiketak, baina kubit gehiago eta gehiago azten zenean gehitzen, estatu kuantikoek oso ahula eta fragila dienez, batzutan kolapsatzen dira eta suntzitzen zaituzte emaitza. Orduan, IBM-koek adibidez, eta gure gana etorriko ordenagailuak, espezializatu da akatsoiek mitigatzeko, eta horrela deitzen diote, error mitigation, akatzen mitigazioa. Konturatu dira, eragiketak gero eta gehiago egiten duen nehinean, akatzen mitigazio gehiago egin behar dituzela. Eta garatu dituzte prozesuak eta konpontzaileak hori de madre eskuteko, nolabait, kontrolatzeko. Eta guk erabiliko deguna da, 123 kubiteko prozesatzailea, etorriko dana, eta horretan saiatzen ari gea gure eragiketa kuantikoak eta kalkulaketa kuantikoak egiten, baino akatzoien konstin izan bergea eta mitigatu eta konpondu behar ditugu akatzoiek. Baina guain, munduan dauden ordenagailun artean, IBM-koa da boteretsuena, potenteena, esango nuke. Hori da guk erabiliko duguna eta hasi deuna erabiltzen. Baude, pi, doiru. Ez dakit zeinek ematen du pasu, lokero zuke, luego tú, bai. Venga, oso. Hola, va a ser en castellano, lo siento. Vale, muy bien. Cuando se escribe un programa que es una secuencia de puertas, que hay que desmontar todo y conectar como un circuito electrónico, o es un programa que se escribe? Muy bien. La pregunta, entiendo yo que se ha oído, es
cómo enviar el proceso, ¿no? al ordenador cuántico. Tú en un ordenador clásico haces un programa y lo envías a unas puertas que hace ceros y unos. Aquí es algo parecido. Tú haces un código de instrucciones que le dicen mediante un programa que es lenguaje tipo Python, así, pero bueno, para los que sabéis algo de informática, es un lenguaje un poco especial que le dice al ordenador cuántico, le dice, ponme este qubit de esta manera, superpon el estado de este qubit con el de este otro qubit. Ahora súmamelo a este. Ahora, o sea, genera las puertas cuánticas con unas instrucciones y ahora cuando le llegan esas instrucciones al ordenador cuántico, el ordenador cuántico que es de circuitos superconductores, lo que controla los qubits de ese circuito superconductor son microondas. Entonces tú le dices, ponme este qubit de esta manera y el ordenador físicamente envía una microonda a ese circuito superconductor que lo pone de esa manera, lo prepara. Luego le dices, ahora superpon el estado del qubit 1 y el qubit 2, que es el gato muerto y el gato vivo. Quiero que los mezcles. Entonces envía unas microondas que hacen una serie de cosas que superponen los estados. Entonces lo que es tú mandas unas instrucciones en un ordenador clásico, pero esas instrucciones cuando llegan al ordenador cuántico se ejecutan físicamente como pulsos de microondas que activan los circuitos superconductores para generar esos estados cuánticos que tú necesitas. Y según cómo diseñas los estados cuánticos haces unas operaciones u otras. Así es más o menos como funciona de manera un poco descriptiva. Suena un poco complicado, ¿no? Pero eso es estado del arte, es lo más avanzado que hay ahora en computación cuántica. Bai. Bai, lehenengo eta behin eskertu, egin duzun esfortzua zabaltzeko ideia ez da bat ere erraza. Orduan, bueno. Ez da erraza, kuantika soziala. Ez da bat ere, ni badakit. Eta nire ez geratu hain argi zeinen ezberdintasuna konputazioa eta simulazio kuantikoen alde. Ez ara sartu horretan, baina igual emoten dizut apurret aukeraz. Eskartzen dizut, oso ondo, kepak ezagutzen da, kepa filofisikoa da. Osa, filosofo eta fisiko aldi berean. Eta horrengo astean mainguruan egongo da, asko badaki fizikaz eta filosofiaz eta kontzeptualaz bizitzaz, eta orduan lujo bat izango da. Bueno, hala ere, esango dizut, bai, aipatu dut konputazio kuantikoa, eta zu oso ondo harrapatu duzu, baita jartzen nula simulazio kuantikoa. Eta hori, batzutan zaila da bereiztea bat eta besteakin, ez? Konputazio kuantikoa da eragiketak egitea. Gehiketak, biderketak, zuzen, akatsik gabe. Eta akatsak sortzen baldia estatukoatengatik, zuzendu, mitigatu, eta hori da nolabait zenbaki bat lortzea zuzen. Hori da konputazioa. Baina gero badaukagu beste, ez nuke esango eragiketa, badaukat beste ikerketa bat nun. Zuk adibidez material baten egitura, adibidez farmakologian droga baten molekula bat diseinatu nahi dezu. Baina molekula bat diseinatzea bere atomo guztiekin oso aukera, milioi eta milioi aukera ditu eta oso arazo komplejua da ordenagailu klasiko batentzat. Ordena klasiko batek ezin du konexio eta aukera hori guztia konputatu. Baina, ordenagailu kuantikoa estatu kuantikoekin kalkulatzen du. Orduan, egin daitekena da molekulen egiturak, molekula kuantikoa, atomo kuantikoekin, mapeatu zure qubitekin kuantikoak diela, eta orduan, zure atomo kuantikoak simulatu zure qubit kuantikoak, bata. Orduan, horri esaten digu simulazioa, zuzena delako. Eta nola galdetu duzun, eta ez dut denbora jartzeko, hori da Feynmanek esaten zuna, simulazioari esker. Feynman oso fisikaren irakasle bitxia zen, 1950 hamarkadakoa, eta berak esaten zuen, hau oso fisikari famatuan Nobel sari duna, eta nanoteknologian, kuantikan, eta berak esaten zuen, ez nago oso pozik teoria klasikoarekin egiten diren analisi guztiekin.
Verás, no me convence los análisis clásicos que se hacen de todas las teorías. Esto, ¿no? La naturaleza no es clásica, la naturaleza es cuántica. Orduan, para simular la naturaleza, que es cuántico, askoso be izango litzateke hacer una computación y una simulación cuántica, no clásica. Yo no ezin dut simulatu molekula 0 eta batekin. Nik nahi dut simulatu molekula estatu kuantikoekin, molekula kuantikoa delako. Hori da diferentzia simulazio eta konputazioen artean. Gero, tú tienes una, ¿verdad? Sí. Hola. Hola. Sí, yo para tratar de entender mejor la representación gráfica de la nube como el estado cuántico, Sí. yo quería preguntarte si debería entenderlo como que ese electrón va a estar encontrado dentro de ese espacio con una probabilidad asociada, o si yo debería entender que en todo ese espacio con certeza va a estar ese electrón. Muy buena pregunta. Se ha entendido, ¿no? Tú tienes la nube y ¿esto qué quiere decir? Que tu electrón está separado ahí en todo este espacio. En realidad lo que quiere decir eso, con la función de onda que he dicho, es que el electrón tiene una probabilidad de estar en esa nube. No quiere decir que el electrón está, que tú coges un cachito de esta nube y coges una partecita del electrón y en esta otra parte de la nube es otra parte. No, lo que quiere decir es que si tú haces una medida, haces 100 medidas, de cada 100 medidas en esa nube, 2 medidas vas a encontrar el electrón aquí. Y en la tercera medida aquí, y en la cuarta aquí, y en la quinta aquí. Y una vez que haces las 100 medidas, encuentras esa nube. Pero no quiere decir que el electrón está separado en la nube, sino que esa es la nube de probabilidad. Y eso es precisamente lo que he explicado del colapso de la medida. Que he dicho, el gato está, mi estado cuántico del gato es vivo y muerto a la vez. No es vivo o muerto, es vivo y muerto. Ese es el estado cuántico. Ahora, cuando yo abro la tapa, está muerto. He colapsado el estado. Del vivo y muerto se me queda en el muerto. Con el electrón pasa lo mismo. El estado cuántico del electrón es ese estado. Ahí no hay composición, es un estado. Pero si ahora voy a medir dónde está el electrón con precisión, si mido 100 veces, voy a encontrarlo en posiciones distintas en la nube. Esa es la implicación que tiene la densidad de probabilidad del estado cuántico. Sí, y de hecho tú lo que obtienes al medir un observable es el valor medio de ese observable, el valor medio de la posición, el valor medio de la densidad de carga, el valor, así lo decimos en mecánica cuántica. En el continuo que venimos hablando de la computación clásica y la cuántica nos está acercando a poder modelar artificialmente modelos con mayor grado de precisión si queremos llegar a la realidad, ¿no? Yo no sé si lo diría exactamente así, porque no me atrevería a decir con mayor grado de precisión cuando precisamente le he dicho al hombre que los estados cuánticos todavía tenemos que controlar los errores y tal. Lo que sí que diría es que esta propiedad del estado cuántico de estar en millones de universos paralelos permiten hacer todas esas operaciones en paralelo. Yo describiría más que el potencial de la computación cuántica es todas esas operaciones en paralelo que con un ordenador clásico serían imposibles, porque necesitarías más que la edad del universo para hacer un cálculo de esos. Entonces, yo no me iría tanto a la precisión, y sobre todo ahora que estamos en los primeros building blocks de chips cuánticos, y me iría más a la capacidad de abordar un problema que no puedes abordar clásicamente. Sí, yo lo pondría más así, que en términos de precisión. Le voy a dar paso porque ha pedido hace tiempo aquí la... Iba a decir la señora, pero la chica, voy a decir. Bueno, yo veo que esto tiene un desarrollo y unas aplicaciones impresionantes y asombrosas, ¿no? Pero me gustaría saber si este tipo de computación cuántica, respecto a la habitual, el impacto medioambiental que podría tener. Bueno, sí, porque esto me imagino que cada vez proliferará más y se establecerá en más países y habrá más. Es muy buena pregunta. Ahora mismo, supongo, no sé si todo el mundo es consciente de ello, pero hay un problema de sostenibilidad de la nube, de la tecnología y la economía del dato. O sea, ya no solo la tecnología cuántica, no he tenido tiempo de mencionarlo, la tecnología cuántica deriva mucho de la inteligencia artificial o conecta mucho con la inteligencia artificial, porque
Tú puedes hacer inteligencia artificial clásica, mirando millones de datos, recopilando millones de datos, entrenando al sistema con esos millones de datos y una vez que lo has entrenado, te da tu solución, ¿no? Eso conecta con lo cuántico. El hecho de pasar a lo cuántico no supone un salto cualitativo más exigente en términos de sostenibilidad. La economía o la tecnología del dato ya en sí mismo es muy poco sostenible. El otro día me decían que la estación de almacenaje de datos que tiene Google en Estados Unidos, que está, pues es como varios campos de fútbol guardando datos de la nube para que usted vaya mañana, ahora dentro de un minuto y saque su fotito que sacó hace un año. Eso consume tanto como todo el consumo eléctrico de la República Checa en un año, año a año. Entonces, eso, la estación de Google, una de las estaciones de Google, es un problema tremendo. La energía que cuesta guardar un dato, mantenerlo y hacerlo disponible a uno. Eso ya es costoso con inteligencia artificial, con el cloud. Pasar a tecnología cuántica es parecido. No creo que supone un salto cualitativo mayor del que ha supuesto el hecho de tener todos esos datos disponibles y manejables. En inteligencia artificial, en tratamiento de datos, al que ya nos hemos acostumbrado y que va a ir a más. Entonces, tenemos un problema de sostenibilidad energética para mantener esta vorágine digital que va a ser muy importante y al que va a haber que hacer frente. Pero no diría tanto como el problema cuántico, sino es anterior al problema cuántico. Es ya con la inteligencia artificial y con la tecnología del dato. Gracias. Sí. Bueno, pues eso es claro. Decía que lo de blockchain es un caso específico de esto porque cada operación es más costosa que la anterior. Totalmente. Y eso sea ad infinitum es insostenible, Claro, ¿verdad? es otro ejemplo. O sea, pura entropía. Sí, nos estamos acostumbrando a consumir datos y a manipular datos y a manejar datos y no somos conscientes del terrible costo energético que tiene eso. Ya solo el almacenaje, la manipulación, es realmente increíble y además nos hemos acostumbrado ya a ellos. Queremos tener la fotito de hace una semana en el cloud. Bueno, es un ejemplo tontorrón, pero es muchas más implicaciones. Bueno, pues oye, ha sido muy interesante las preguntas y os agradezco mucho la atención y os animo a venir la semana que viene y a que digáis a vuestros amigos y amigas de Torcego que vengan, ¿eh? Venga, pues mila esker, eta asteburuan pasa.